Gari Barzabal naiz, Arizmendi ikastolako hezkuntza ez formala proiektuko arduraduna. Eta, hezkuntza ez formal proiektuan ikasturtean zehar hainbat ekintza antolatzen ditugu, eta horietako bat da ikastolan jaia. Ikastolako beste hainbat profesionalekin bat, nire lantalde horretan nau, eta gaurko bideotxo honetan, apur bat azaltzea ikasturte honetan ikastolan jaia ningo ditugun ekintzak. Egisa da, aurten aldaketa desente ekartzen dago ikastolan jaixak, alde batetik eguna, oinarte betik larun batetan ospatu izan ditugu, eta aurten formato hori aldatzea erabaki dugu, eta ostiral atzaldera pasetia, ekainak 13, ostiala, atzaldien, bostetatik aurrera, izango da ospakizuna. Gero, egisa da, hezkuntza komunitate osoko gentian implikazioen bitartez urtein bideoen jai bada, eta bertan ikastolanko guraso ikasle eta partaide mordo batek bai artisauak, trikitilariak, bertsolaiak eta hainbat ekintza izango ditugu. Gisa da, ez dakigula asmauko gauen formato berri honekin ero ez, baina gu posikaz, oinarte bai antolatu izan dugun jaixa izen da bai feixalekuko gune kanpuen eta apur bat etxera begira, baina aurten erabaki dugu Arrasateko Biteri plazara pasatzea. Eta montajea prestatu behar dagoela, eta gitaragoa hasiko da bostetan bertsolaixekin, trikitilariekin eta puzgarrixak eta hainbat aurren tailerrak, birziklapen tailerrak, txapa tailerrak, aurpegi marboketa tailerrak eta holako ekintza batzukin. Eta eroia holtza gainean, bosterritan hasiko gara artista desberdinen emanaldixekin parte hartzen. Egisa da, konturatu garela ikastolan artista mordoa ditugula, eta helburua da barneko gentiekin olako egun borobil bat urtetun dozkun jai bat ospatzea. Herrira begira, herrira zabalik, eta animatzen zaitu eustegu bertan egon dien ekintzetara bai ikustera eta bai parte hartzera. Jakin egongo diela musika ekitaldixak, koruak abesti batzuk abestuko dituzte, gero guraso talde batek euskal kantak abestuko dituzte, ditugu irakaslien artean talde bat musika instrumentala ingo dauena, beste batzuk berzino batzuk egingo dituztenak, gero gogoratu bai LH-ko 3. mailakoentzat jolas tradizionalen finala egongo dela, aurretik egunien landu dituztela barne txapelketa batzuk, eta aprobetxako egun hau finala ospatzeko, eta baita 5. mailakoek berdin, baina herri kiroletan. Eta gure aldetik, animatzen zarien ekintza honetan parte hartzen, eta bertan ikusten garen, da danoko oso ondo pasetan gaben.